gaur ate itxusiaren antzerkia egingo dugu. Nik Aitana naiz eta kontalaria eta ama izango naiz. Kaixo, ni Ene naiz eta ate itxusia izango naiz. Ni Udane naiz eta antzerki honetan ahate bat eta zizne bat izango naiz. Kaixo, ni Alejandro naiz eta antzerki honetan zizne bat eta ahate bat izango naiz. Kaixo, ni Udane naiz eta antzerki honetan ate bat izango naiz. A ver, nola da nire arrotzak, a ver. Ui, kaixo. A ver. Kaixo, ze polita. Kaixo. Itxusia. Juan, hone mendi. Eta ate itxusia joan zen. Agur joango naiz betirako. Eta zizne batzuekin topatu zen. Kaixo, non dago zure familia? Eske oso itxusia naizela esan didate eta ere esan didate jateko eta joan naiz. Bueno, guk ezin dugu ezer egin, gero handia egingo zara eta ez duzu inor beharko. Bale, agur. Eta ate itxusia handia egin zen. Ui, guazen etxera. Guala, ze polita. Ate itxusia zera. Bai, Ze polita, bizne bazkara. kasko. Guazen ospatzea, guazen. Bai, Eta ospatu zuten afaltzen denak elkarrekin. bazen afaltzen. Bai. Hemen eseriak. Ja bukatu den. Eta nik Eta lotara joan ziren. Eta antzerki hau